Kaixo, ongi etorria. Orain ikusiko dugu zenbakiak noiz zatitu daitezken eta noiz ezin diren zatitu zenbaki hauekin, 2arekin, 3arekin, 5arekin eta 11arekin. Zergatik zenbaki horiek lehenak direlako eta irizpide bat jarraituz jakin dezakegulako zatiketarekin hasi edo ez. Eta adibidez, 2arekin egingo dugu. Zatitu daiteke 46a 2arekin, 154a 2arekin eta beste guzti hauek, 2aren irizpidea zatitzeko edo ez da zenbakia bikoitia baldin bada. Bukatzen baldin bada, 2a, 4a, 6a, 8a edo 0an. Orduan, 6an bukatzen baldin bada, 2arekin zatitu daiteke. Egin dezakegu zatiketa, eta ondarra 0 atako zaigu. 154 2arekin zatitu daiteke. Bikoitia delako. Hau ere bai, 209 ez gara saiatuko ere 2arekin zatitzen. Zergatik? Ondarra ez delako 0 atako. Eta 2376, bai, 6a bukatzen delako, eta 5000 ere bai. Orduan, guzti hauetan 2arekin zatitu daiteke. Eta bitartean, 209 ez. Zein da 3arekin zatitzeko irizpidea? Kasu hortan egiten dira. Zenbakiaren zifrak batu, 4a eta 6a, 10 ateatzen da, eta ea ateatzen den batul hori 3ren taulakoa da. 10 3ren taulakoa da, ez, beraz, 3arekin ez gea saiatuko egin zatiketa egiten. Zergatik, ondarra ez delako 0. 154, bat gehi bost, gehi lau. Bat gehi bost, gehi lau, 10 da baita ere. Zer egingo dugu? Ez gea saiatuko 3arekin zatitzen, ze ez da 3ren taulakoa. Bat gehi zazpi, gehi lau. Bat gehi zazpi, gehi lau. 12. 12 bada 3ren taulakoa. Orduan, 154 zatitu daiteke 3arekin. 209, 2 gehi 9, 11. Beraz, ez da 3ren taulakoa. Beste hau, 2 gehi 3, gehi zazpi, gehi 6. 2 gehi 3, gehi zazpi, gehi 6. 2 gehi 3, bost, gehi zazpi, 12, gehi 6, 18. 18 bada 3ren taulakoa. Orduan, zatiketa hau egin aldezakegu. Bitartean, azkeneko hau, bost, gehi bat, gehi 0, gehi 0. 6 da, 6 3ren taulakoa denez. Orduan, probatu dezakegu eta atako litzaileko ondarra 0. Jarrai dezagu. Bostekin noiz zatitu daiteke zenbaki bat? Bukatzen bada 0an edo bostean. Hau 0an edo bostean bukatzen da? Ez. Orduan ondarra ez da 0. Hau ere ez. Hau ere ez. Hau ere ez. Hau ere ez. Edo gutxi daude. Azkeneko bai. Zergatik 0an bukatzen delako. Orduan, nik bostekin zatitzen badu, atako zait ondarra 0. Azkenekoa, 11. 11arekin egin behar duguna da. Hemen dade posizio desberdinak. Eta jartzen dugu zenbakia hemen. Batu behar ditugu hemengo zifrak eta bestetik hemengo zifrak. Eta kenketa egin. Atea behar zaigu. Edo 0, edo 11. Izateko 11aren taulakoa. Hasi gaitezen. 46. 46. 6 lau, 2. Beraz, ez du ematen ez 0 eta ez 11. Kanpora. 154. Kentzen dut hau, eta jartzen dut 154. Zer bat da bat gehi lau? Bost. 2 hori bat bate. Eta hemen bost. Bost. Ke bost? 0. Beraz, 11aren taulakoa da. Ulertu da, ezta? Batu behar da. Hemen dauden zifrak, eta bestetik hemen dauden zifrak. Eta kenketa egin. Urrengoa. Urrengoa da, 174. 174. Batu behar dugu. Hau eta hau, bost, eta zazpi dugu hemen ditu. Kentzen bada, emaitza, bida, beraz. Ez da ez 0 eta 11, beraz, hori ere ez da. Urrengoa, 209. 209 jartzen dugu. Pi, 0, behatzi. Batu behar ditugu. Hemen daudenak, 2 eta behatzi 11, eta kenu hemen daudenekin. 11 ematen du, beraz, bada 11aren taulakoa. Urrengoa. 2000
376. Batu behar ditugu, bi hauek, 6 gehiru bederatzi, eta batu behar dugu, 2 eta 7 bederatzi. Kenduta, 0. 0 eman du, beraz, bai da Amerikaren taulakoa. Eta azkenekoa, 5.100. Hemen jarriko dugu, ez ordean. 5.100. Batu behar ditugu, bi hauek, bat da, eta 5 eta 0. 5. Lau da, beraz ez da ez 0 eta ez da Amerika, beraz ez da Amerikarekin zatigarria. Eta lau ezaugarri hauekin, pentsatzen dut, zatiketak noiz egin daitezkeen eta noiz ez jakin dezakezutela. Beste bat arte, agur.